hemen txanabil. Hau edo hau, ez dakizenekin hasi. Egia esan bidazkat eta kezkakin nabil. Bat marraduna, bestia lixua, eta ez da errexea izaten aukeratzea. Imaginatu, 55 mantala eukiko banitun, zein jarriko tenun, bata bestian onduan, beti kezka. Bueno, bat aukeratuko dut, eta ingo deuna da behintzat txukun ibili, eta txukun jun. Baina dudakin nabil, ez dakit hau, marraduna, honekin. Bueno, hemen txenabil, azkenian kostatu zait, baina hau aukeratu ezemuz. Ondo? Arki gatzai. Hombre, bien artian kostatu zait, adibes, zuek 55 aukera balin badabez, 55 mantala eukiko banintun hemen, eharra triskantza ez da? Betiko arazua. Betiko arazua. Beti bala. Desberdina eta listo. Danak ibiltzeituko bezala, beti aztere bat, beti azteitu beira, baina... Beti igualak inbokatzei ez da? Betiko agueltatzea. Ez que hemen txedazkau, nahiara eta eneko, bina izoski dendaka esarautzen, eskaraien, eta boin donostin iriki berri bai, ez da? Eta hain beste aukera azkae, area juten aizen, nian beti hor gelditzen ez zerrei heldu zer, eta azkenian beti jogurra. Gehien azaltzekena. Xislamar. Bueno, gaur elkarrekin ingo dugu gozo gintza, nola ez, zuek hemen egon da. Marakuja eta mangokin mus bat ingo dugu. Gio ikusiko zuen men ahabrikin da andere matxakin beste mus bat, eta gero gainetik jartzeko beste zuz jarriko dugu, garrapinatu batzuk, eta aldi berian zuen mundu ezautu. Ados? Arki. Bueno, lagunak, adi zaio gozua datorreta. Bueno, lagunak eta bikote, pausuz pausu garatuko izuen nundin noa ibiliko gehan, ados? Bueno, azteko eta behin, hemen ingo dugu mus bat mangona. Vale? Ingo duguna, esne gaina, arrotu azukra utzakin, beste alde batetik ingo duguna da, hemen mangon puria dakau, pixkat berotuko dugu, gelatina barron sartzeko, eta bestekin astuko dugu, eta behin, hoi listu dakaunian gelatinakin ostuta, ingo dugu, arrotutako esne gainakin astu, eta musa preparatuko dugu, vale? Izan dugu, ingo deula marakuja eta mango musa, baina marakuja ingo deuna da mamilatea, eta ontzilan azpilan jarriko jo. Gero, mangoan musa, eta gero hemen ingo dugu, bai arbi eta andere matzakin krematxo bat. Ingo deuna da, azukre frutuekin zutan jarri, ingo deuna da, baitare, uretan sartu gelatinak, frutun gainia botako dugu, arrautza, gorringoak, 3 gorringo eta arrautza osuak, hori bai, zutatik ateako dugu eta birringailuak ingo dugu. Bestela, arrautza kuagatu ingo zaigu. Eta gio, behin, hoi birrindu deunian, gurina sartuko dugu epelian ebai, krematuko dugu eta gelatina sartuko ditugu. Eta utzuko dugu ostutzen. Mangatxo batean jarriko dugu, eta jarriko dugu gero, mangon kreman gainean. Eta hoi gutxi balitz, gainean gauza gehiago jarriko izkiogu. Hemen ingo duguna mango garbitu eta laukitxuakin, hemen batzuk suelto jarri, abilak ebai, eta hori gainean dekoratzeko jarriko dugu, menta osto batzukin, eta ingo dituguna da pinazioiek, garrapinatu. Garrapinatu batzuk ingo ditugu, eta baitare kurruskari batzuk jarriko izkio gainean. Vale? Hori ingo dugu hor dakau biko patxo, 3. zin gatuko hartu gabe. Ez. Zuentzako prepatuko ditugu. Bueno, eta hain behar deuna hemen bingainai eman, eta labanai ebai. Orduan, hasiko geha lania, bueno, labanai barile emango jozun, zuetako batek. Nahe zuenak, emango izutena da hemen. Poltxo bat, esne gaina, azukre hautza, eta zuetako nahe zuenak, hasi hau irabiatzen eta arrotzen. Vale? Emango izu bariatxo bate bai, vale? Venga, hoi zuen kontu, eta ni adibidez musa kudeatzen jungo naiz, eta hi geneko jungo gaiz hauek txortenak entzen, eta gero abilakin batea zutan jarriko jauta azukriakin, vale? Eta hori, esan dakua, lanea mingainei bai, esan, kontatu. Nola ingoet. Hoi pixatuta daude, orduan, bota esne gaina dana azukrero bai, eta hasi arrotzen lasai, eta... A ber, ez bada arrotzen, gero sartuko jo makina bixa, baina ni ustet zuetak azuen kastakin zauztarrak ateako jo hemen, aurrea. Ja, hasiko naiz. Bai, ekin. Bueno, bikote, eta kontatu zuen ibilbidea, bina izoskitegia, nun eta nola hasi izan? Ba, hasi,
ezkaraien. Eskaraien, bi zauztarrak, helanduz bete hemen zautzen, da eskaraien hasi derre, Nola izan zan, zeatik gertau zan? Ezin zan, erresa jarri eta, hola, horatikan. Esango txiste, bezer erresa ditu. Dara, zer dan, zema eta komplikago, hobeto. Hola, xe gaitu, euskaldunak, Azira, eskaraira jugeinoan, azte zantutako buelta hola zan. Bai. Aurrenengo aldiz. Bai, gurasoakan beste herri baten etxeak, bale. Orduan zukute zearea, oporreta, eta azte Eta lehenengo aldiz eskaraira jota. Leno elurreta, bai, leno igual, guain elur gutxi. Azken alden gutxi. Mekatxir lamar. Berandu. Bueno, eta kontatu, eta nolatan ideia hori eskaraien gozo gintza? Gozo gintza ez, izoskitegi bat zarteko. Nik beti nahi izan dut ere presa ireki, hori beti garbi izan dut, eta beti, baideak neskan. Eta, esaten uru, esan pelai hori, okindegi bat, ez dakit, bat jo gehiago. Txokolate, ja, eta beti ideak. Eta nada, familia beak, bai. Zose gozua nahi zen duen montatu, bai. Zuria eta gozua, ez da? Beti, eta, dara, bai, eta hortxe gehatzen zian. Eta ezkaraien ikusi non etxola esoskitegi, eta euskaldun pila bat jote zela. Osa, erur, ezagutze, baina haituta, eta horrezat, hemen izoskitegi da falta da. Eta nola izan zen, ideia ze udan jute zinaten, udan saltze zuen izoski gehiago, negugo partian izoski saltzen dian, o nola diko? Neguan gutxi. Neguan txokolatia. Itxi, bale. Gutxi blertu ja. Ez, baina, aparte, izoskitegi dana bezala, persiana edukitzea, persiana irikitzek, eta tan irikide. Han, 3 gradu, o 2, o 0, o... Neberak itxalduta. Eta, abertzin deken kapaza, han egoteko, bitrinan hartzia, aten nintzen kongela. Elatu berua ez dakak, ez da? Ez, guendik ez batea alapika. Onda. Bueno, eta hor murgildu zinaten, noiz izan zan hori? Zenbat urte hori pasadala? 8 ditugu, 2008. 2008 hasi, no? Ez que hemen emate guantxe hasi zatela, zautzan da Donosti guantxe hasi berri, ez? Zautzan urte bat Zautzan eta Donostin aurten. Eta Donostin aurten, ez da? Bai. Nolatan nintzen duten salto hori ja zautzan ebaizozea irikitzeko? Ez altzan nahikoa hanguakin, ose? Ez que gu espertitek. Behin ja komodo zetitzei arian, oso zertan sartu berra dakau. Berezan hasi ginen, intentzioa gehiago handikan. Hansegitzeko. Jarraitzeko zan. Santo Domingo da beira itu ginen, najerako ere bai. Itu ginen gehitzeko beira, baina... Arone bai, baina ez gero ikusi, ez gero narkitu ezen. Hau erdibitu igual, erresa goiteko gero. Eta orduan... Hanguak ez zituen atea, eta directamente... Zarautzen. Bai, aukera hori sortu zen, leheno kutixi gozotegia zehola. Hori da, abati arribati gozotegi mitikuan onduan zaudete horpeatuta, ez da? Vale. Eta hor onduan hasi zinaten, eta zuen klabetakoa da, zuen elatuak, zuen historiet dana etxien indakua diala, ez da? Eta zuek bikote, ja lehenotikan gozogileak o norbaitek izoskiak intzituen, nola murgildu zinaten mundu hontan? Ja, beak. Izoskitegi batian egon itzan lanian, sortzi behatzi urte. Sortzi behatzi urte, bale. Bai, 16 urtetatik. Iriki arte. Iriki arte, horri Iriki aurreko urtean egon zinean, uda erdi arte, gero autopistan ditu zinean beste uda erdia, eta gero ja zuen urrungoa guri iriki ginen. Ze garrantzitsua dian gauza horiek, eske azkenian jende igual jatetxe bat irikitzeu eta inoiz jatetxe baten lan egin gabe. Eta ez dakiz, eta ze garrantzitsua dan, ofizio bat ikasi, lanien ibili, eta gero bertan murgildu. Azteko garaian, zerotik azte hoi. Ja, nahiko zaiak dana jakin dare, Bai. Dan aldrebezka, bai. Dan aldrebezka, hor, bueno. Eta gero kursuak ingenitunen, ez genekin elabak egiten, orduan kursuak ingenituen elabak egiten. Errezetak iten ikasteko, ezkenean. Gainentzeko dana dominauta zega, baina errezetak ite hoi ikasi inber. Errezetako bai formulak eta kudeatu, eta zenbat azukre, zenbat bestia. Zenbat azukre bota bertzaio honei, o zenbat gelatina, azken neurri horiek. Bai, zatik emateu lauak diala zehoz ezartu makinan da hor bueltaka, baina segun gauzak, ze frutu kantida, ose azukre kantitateak haen, gehiago botatzen zaio, gutxi botatzen zako, azukre mota desberdinak ebai kudeatzen dia, kremozidadia puntu honea iristeko, ez da? Gozo puntua, bere gozo puntu eukitzeko, vitrinan daun momentu hortan zerbitzeko moan edoteko, gazuri ez bagenioke botako, ura gortuta bezala, ura izuzta honen bezala, espatula egin hasiko ginen, ezingo genioke ezerrin. Hori kudeatzea pixkat, bueno, nik elatu batzuk ititu gure bai, eta asuntua da, azukre batzuk ostutzen dianean gogorrago dira, eta beste batzuk
txiklosuago dia, esate bateko. Orduan, azukria konpentsatu behar dira batzuk fruktosa, sakarosa, glukosa, destrosa... Eta orduan, azukre desberdinekin lortzen da gozotasun punto bat, testura honian egon dadila, 15 gradu, 0 azpitik. Gurri biltzeka, orduan, eguneko 18 baten hola, normalen azukrean kantidadia izate temperatura hartako, azukrek ezberdinekin dominauta, eta... Hemen nigoetena da, betu, azukre honei, botako jot urpixka, karamelua esiteko, eta mantxo birrintze juteko dena, Danak ez zebeke, igual batzuk, aharren bat geatuko gana. Bale, nik endu gozizio, bai, bi geatu dituk hemen bat. Bale, kendu ditut hemen txorten txauek, eta hau, listo dakau martxan. Bale, segituen abio je botako ditugu, eta egin deuna da hemen, ikusi zuen bezala. Gutxi bota eta bertan gelatina bota dugu esetuta. Eta guan ja, epeldu intzaigu, zeatikan, gainuntzeko bota dutelako. Eta gero, esne gaina puntuan dakaunean, dena elkartuko dugu, eta musa prestutziko dugu. Hemen botako ditugu abioiek barroa, eta gure krema martxan dakau. Musa martxan dakau, izan bezala hauek egin dituk, oie mostutakoan botako ditugu, eta bitarra, bueno, zuen baldakazuen mango eta marakuja helatua. Bai. Bai, ez da? Bai, eskauta, mango adibidez... Ondo ateatzea. Eta gaina ze krematua gelditzean, da berezilare, bai. Eta horten, nobedade egin dugu, jogurra marakuja mermeladakin. Bai, Eta oso ondo dira. Eta estera hona da gaur, bai. Ze hona. Bueno, jungo geha izpazterreaino, eta ikusiko dugu, frutu tropikalau nola hasten dan bertan. Eguerdion, Joseba. Igor letenaz da aurrekune mentxe ibili zineten bebai, da lekak erakutzi notzuen, da gaur erakutziko zuet, fruta berezi batzuk, Hego Ameriketakoak, da dakarrizena, tumbo lorea, marakuia eta pitanga. Fruto berezi bat dakat hemen, tumbo lorea dakarrizena, da hau dator Kordillera Andina, hortxe mendietatik, lehena inkak eta erabiltzen fruta gozo bat, eta da marakuian dantzerako familixaku, baina lora luzengak eta motutxu, marakuian alrebez. Ia, lora bat topeta hoten, holantxek, zabal-zabal duitzen da, da ero frutua hemen botaten dau. Luzenga bat. Hartuko dugu dakarren fruta bakarra, ze hondiuk ez da sasoia, da betxu. Betxu olakoa da fruta, lorea eta fruta. Haua zala jentipe jan eitzen dau, baina nik ez dut jaten. Nik barruko guztetan jateko. Gozua dau, tipo kola edo lakantzerako guztu dakar. Ematen duena etxerako eta helados López edo horretxi. López izoskiak legeitxoko bateri emote dutzat. Fruto haue zinitzen sartzen, ze esate ben munduko lorai politxena dauna katalogata da hori, oso lora berezi badata, da honekin eitzen daue kolako horre gominolak edo bai sukuak eitzen daue, da horretxetako da, tipo feijoa moduan. Honek ez daka zaintzeko lan askorik. Bakarrik ataketa ondotza marasma gorriak eta olako gauzak, baina azufrearekin konpondu eitzen dut. Parra modoko bada, urtero podatu eitzen dut, sostutzi negutegi osoa atrapetzen dozte, baina hau dakat de kapritxo. Zoze kuriosua da eta bentzete diferente. Bueno, da hoen goizan marakuia ikusten. Bueno, honek dira marakuiak, hau da lorea. Honek dira Hego Ameriketako fruta bat, gehien bat Brasilgoa, pasiflora eduriz da hau. Hau ipintzen da more-morea, eta barrutik laranja, morea, kolore batzuk okitzetxu. Ondioz dau helduta, zabaldu itxen dut lan, da betxu. Gatzeako 2-3 aste. Fruta hau ez dau helduta, baina, gozoa goten da, hau mingotxa dau. Tipo limo guztu dakar, zukua gehitzeko eta ondo. Hauek jarri nituen, orain dela 9 urte, urtero podatu bierrezeten dut. Hau asko azten da, hartzen dau pilo metro. Uda baten negutegi oso bat atrapaleki dau. Marakuia negutegian sartu neban, kanpoan ondo urtetzen dau, ze probatuta dakat markinen, da bentzeta adorno moduan etxin aukitzeko da honako lora politxek eta mototxu.
ikusi dugu tumbo fruta bat bakarrik, marakuiape ikusi ditugu fruta pilukin, baina heldu barik dau da pitanga helduta dau, da azkenetan dau. Dau da fruta bat Hego Ameriketakoa, arbusto moduan urtetzen da, fruto txiki bada, grosella ere deitzen diote, da oso ondo dau. Fruta haue esan sostan legazkipiko lagun batek, da karriztezan Irulandara, sartu nebazan orain dela 6 urte, da 6 urtetan, aranda nuen da modun, asko kostetako hastie, baina ondo moten dau. Negutegian dakat, baina kanpoan be ondo eruten da. Da irailera arte ez da barrido ostorik emoten. Da irailean barrido hasten da, ostoak, lorea, da neguan frutua. Izeten da, udaberrian da udazkenean. Udan ez dago emoten ezer. Berua eskako guztetan asko bez. Zapore aldetik da tomate antzerako bat, baina tomate eta laranja bitxarteko zaporea daka. Da oso gozoa dau. Hemen honako azurra handi badakar, da oso gozoa. Azal fin-fina daka, eta landara hau, esaten daue, begirako oso fruta ona dela, bizta mejoratzeko, eta azalabe oso mejorau itxen dago azalabe bai. Bueno, Joseba, erakutsi dotzute 3 fruta, berezi dakatenak, espero dut ikestea zerbait honi buruz, eta, bueno, Iparragirre kortun lanien jarretu diot, eta ikusiko gara. Bueno, ondo segi. Hau, Igor, artista hutza, zenba gauza berezin landatzeitu mutilonek, Ai, ama. Egia esan nik hauek ikusitu bakarrikan, Azoresetan, Silvestreki zeudenan. Han batzuk ez dakit batzu landauta hola, baina ikusi nitunan baso baten onduan, da han holako marakuiak, eta hartu eta kistonak. Eta egia esan, enekin hemen Euskal Herrian landatzen ziala, banekin Igorre, reportai txiki bat entzigun behin barazki batzukin da erakutsi zigun bere frutu exotikoak eta antzeskan. Baina egia esan, da frutu exotiko bat oso bisila eta gaur egun modan da ona, ez da? Jende asko gustatzen, oso modan da. Geroz da gero saltzen. Geroz da gero. Bueno, hemen inbiar deuna. Fruta de la pasión. Hala da, uste dizena gazo iteula, ez da? Bai. Bueno, ingo deuna da, behitu hemen ze itxura hartzen nahi dan frutu hauek eta hauekin krema bat inbiar deu. Bale, krema horiteko inbiardetena da, uretan jarri bere gelatinak, gio bukaeran sartzeko, eta hemen, behitu, hau, 5 minutu hauek epeltzia, garrantzitsua da, esnegainakin nahastu alizateko, ikustek, jaetzio berua. Orduan, ingo deuna da, hau, niten detena da, dana botatzen basu gaina jartzezean nahazten, da igual esnegaina moztu ingo zaigu. Orduan niten detena da, goiara ehar bat hartu, berta bota, dena nahaztu, eta geho, orduan bota. Ez bota honea igual 40% o 50 eta gio berrekin nahaztu, bale? Eta gero, hoi listo dakasunean, ingo zuna da, hemen lagat prestatuta, mangatxo hontan sartuko deu, gio jartzeko plateria, bale? Bale, hoi zure kontu. Eta ikingo jakenak marakuia hauek garbitu, bale? Beitu. Marakuia ateako deu mamila, eta karri zuen bakizue marakuiak, zagarran munduan bezala, o platano munduan, barietate desberdinak daude. Eta haue marakuiak. Guk ezautze jaunak gehiago hau nik hau erabili izan diat. Eta haure, ikusiko zu, erikuko deu, eta ikusiko deu nola dakan barruan. Egia esan irrikitan nago, iriki eta erakusteko jendiai. Betu, hau, izate, azala gorra, harina da, emateko, hau, zebutza da, osea, intxaurra gutza bezala da honian. Baina ez, iten desuna da, eta gero daka pepita batzuk, eta onduan daka mami mordo bat, zerbait. Eta mami hori guk lan egiten deuna da, atea eta gero jarabekin, azukre eta urakin indako nasketa batekin nahaztu, eta horrekin helatu hain. Baina kasu honetan gaur utziko ditugu horrelaxe, baso azpilan jartzeko, hola, bixi puntu behar bat topatzeko bertan, bale? Orduan, hau ire kontu, ingo ditukenaek atea, eman goia goiara bat, eman goia boltxo bat, eta hauek ire kontu. Eta irik goiat beste hau, eba ikusteko denak zer daun barruan. Agar nolako xia dan. Beitu, hone daka azala hondiagoa, eta mamilare, eta pepitak eta oso antzekoak ebai. Bale, hementxe, denak atea bertara, hoi zuen kontu, eta ni izan detena uretan jarrikoet, eta arrautzakin krema prestatukoet. Eta hori, nasketain. Goiararekin? Goiara emango zu, bai, tori. Hori goiaratxo bat, pixkat horrea, eta gero dena horrea. Eta gero mingainakin, mantxo, ja ez irabiatu, bale? Venga, oso ondo. Pixkanaka jungonez botatzen da nahaztutzen? Hori da, bota pixkanaka, nahaztutzen jun, da gero dana esnegainea. Musba geldetu era, ezin deuna da ere bai, arrotu deun esnegaina hori bera eroritzia. Pixkat ingo jau, eta listo. Bueno, eta esan dezuen bezala, urtero zapore berri jartzitu hor, bitrinan. Urtero saiatzen dituk. Aurtengo zaporia ezin izan dia, adibidez, a ber, horrekin hasiko gea.
Jogurra marakujakin leheno. Horiek, esan dekena. Vale. Gero, sneakersena. Sneakersena, zer ezazki hemen jendia jakiteko zer daken sneakersa? Txokolatina bat. Txokolatina berezi bat, ez da? Betiko, txokolatina bat, kakauetia dakala barrutian krema. Bai. Gero, kakauete pusketak. Vale. Karamelo pixkat. Eta gainetikan txokolatia egin bilduta. Vale. Orduan, kakauetian helau bat ite du. Bai. Eta horrei, nastutze jo gero, kakauete pusketak, txokolatia eta karamelua dana. Bikai. Horire eharraek nola dek, Ferrero Rocher, egiten dek, bat urrakin helatu eharrak, gio txokolatiakin botatzei jo, gio iten dek, eta esaten dek, urra eta txokolate dun helatua, eta 3 saltzeituk. Eta jartzen dek, Rocher, eta pila basaltzen, eta berdinek, Bekatxiz lamar, eite una burua, eta eite una izenak, Izaskia Rocherrera horrela ite dugu, Avellanan izaskia, eta txokolatian izaskia nastutze ditugu. Egia da, iten dana da, gozo gintza hori deskonponitu, helatutan komponente desberdinetan sartu, eta azkenian berdina egiten da, ez da? Zenek hartzeitu berrikuntzak? Bilan arten. Normalian beha, alare. Bai, Normalian beha. Ideakola, ni gehiago produzioa nola dedikatzen nahi zen. Produzioa kudeatzeko, egiten gero bere ideak nola kudeatu horian, ez da? Nola lortu hori. Esateiaterianeko idea badakat, eta esateit, zenbat kostauko. Beti igual, ibiltze horrekin. Zenbat proba inbehar ditut hori aurreatzeko, Bai, azkenean, bere garaian azaitu ginen, ite, nola... Aliolina. Vale, aliolina? Bai, taberna bat eskatu zigun da, aliolina zaiatu ginen. Baina, era batean bestea batzui zaporia gehiagizkoa zen. Bai. Egin otzian, urakin da egin, pasteurizo azkenen biletan batzui zaporia oso gutxi botatzen zuten, etzea ailatzen lortzea, edo paseitezea. Bai. Orduan pixat, hoi... Ja, hori zan da. Atea zan aurrea, ez? Proba pila bat ingen ditu, baina inorrekin ez gara. Olako proba asko digatu zeatea atzea inberra ezin aurre atea? Ba, horrekin. Horrekin? Hori bakarrik. Vale, gio, berezi batzuk indizu, baki txipiro egin nahi, eta ez da gizea, kontatu zan pixkat. Hori da, txipiriak restaurante batek eskauta, bere menu espezial bat inbertzuela, eta horreako nahi zuela jarri postrian, txipiroia, zoze, mariskuana nahi zuela jarri. Bueno, mariskuana hola errexena lortzeko, txipiroia tintan. Txipiroia tintan, nola kudeatu egelatu hori? Gozua dek, gazillaek, zeu topatuko jau aurre amati jaunian hori? Txipiroia saltza, gatxillak, gozo puntu azkenen, gutxitze jozu, ez da azukre klase batzuk ibilita, azkenen azukre klase bakoitzak, frutosatek askoak emezela gozua, destrozatek gutxiaka, orduan, olako... Bai, lehen esan deun kimika hori moituta bezala azukre batzu bota ez duena gozatzen, baina bai xamurtasun hori mantentzen duela, ez da? Saltza behan sabore originala mantentzen, no? Ez azukria eduki, pues... Aldan nabintzat, beti gozoa puntu bat eukiko, azukria bakat, eta bezala ez diozu botatzen, baina bastanten. Eta zein izan da raro, badaki lehen urtean nintzen dutela, mojitonak gaina guri erreporta nintzen dutela, eta kiston arrakazta eukitzen duela, ez da? Mojitoana azkenen, da, zoze, espezial bezala, ez da gehien azaldukana jogurua bezala, baina bere klientela zerbio dakana horren bile etortzeana. Ez da beti dakauna bitrinaz, azarautzen 29 sabore azkau berez, baina aldatzen jutegea, 45 sabore horiek dana eukializateko. Baina, barrua normalen kamaran eukite dugu. Eskatu ezkeo, barrutik ateatzeko moguan. Eta hori alkoholdunana nola dikoa? Adibidez, inberdegoen kalimotxuana, oze-ozeola? Urrungo, berkoria. Zaharduana. Eta oain egin, berkoria kalimotxuana. Zaharduana azkenen, zahardu berriana, bueno, gozo puntua azkenen. Baina mikatzoi zaharduana bezala, azurriakin, gaizki gatuko eko. Ba, porque gango zahar gozua bezala gelditu, ez da? Zahar berriana izan ezkio, zahardu inberriana, pixkat hartzeko, hori bakiz izateken, zahardu berri hori hartu ezkio, pasa ezkio, komuniti atean, ez? Bai. Olioa ezela, egoten eta. Pendienteak haure bai, karabilen eskatze duena, bai, pendienteak hau, zurraka boten helau egitia, azkarein, nik uste dit poluan ingo dula. Poluak eba egite dituzue? Bai, poluak egite dugu, eta orduan poluan ite hori, azkenen azukre gutxi nola berdun, horrekin hobeto kudeatuko egera bezendek, ez da? Bai, bestela gaina uare gozua, fruta asko sekak da zurraka potia orduan. Eta zurraka potiena nola iten dezue hori? Zurraka potiena iteko, gu zurraka potia beha iten, hemen Euskal Herrian nola ez da iten, Errioxako orduan,
bertako eskatzen zio. Bale, eta orduan zantekena bezala bertako esentzia eukitzeko, ez da? Eta gaina, 30 bat egun euki berri izatekela mazeratzen, frutakin da besti, orduan... Bere lana daka. Bere lanaka hori jartzen bat, ebor kamarak eta beti udalan tope-tope gaudenen ezin du mazeratzen inbeste denboran euki, orduan hori uste jo ja, bertako jende horrek, eta da hon bezala jarri. Ja, ondo ikasitakoa, bere aitona monetatik pasatako errezeta horrekin iteko. Osa, ez zilean nahi pasa orduan errezeta, eskatu dion da ez zilean eman, ez da? Ez zilean pasatzen. Prestatua, Ona. Bueno, ikusi zu hemen ze itxura gehatu dan, krema, eharra itxura. Ta koloria. Ta koloria, oso ona, bai. Bueno, eta zuen, nola kudeatzen dezue hiru dende auki eta zuen bi izan da, eta nola iten dezue alde batetik bestia ibili, Euskara haien, o Donostin guain, o do Zautzan, o... Basiliga leheno gaina municipala, itzala Zautzan. Bai. Hori utzi, behar izango guan, ez da? Txelibitu hau utzi galde batek. Esentzia, bai. Vale. Tarteko bazpare, azkenen beste aukera bat eukitzeko bazpare, zoze hemen etzeko du. Baina bai, ja, Zarozko iriki ginunen, ja, bikin ja... Eta nola pasatzeko beto? Elatua jartzen o izuna jartzen? Elagoa jartzen, asko zabeto. Izunak igual giri jaikan potarrain errezo gargila. Herritarrei gorra izan berdik, ez da? Bai, herrian bertan bizita, azkenan hiri jartzen jau da, gero girekin kruzua, ingono lanetik kanpa, orduan, ez tekerrexena. Izan behar. Bai, herrikoa nahi izatea, udazengo izatea, herrikoa bea, baina gero ez zio olako errespetu lanetik kanpoa zio genene, hau jarri ze, baina horrazkenean beti berdinak izango ditu gure bai gaxi aparkatzeinak, gauzak itizkinenak eta holakoak, ez da? Euneko bideak, beti berdinak, beti iguala ditu. Gero tartiamen batean, baina beti ikusiko txet, oane bea. Oiei jarri. Bai, seguro? Bueno, ez, batuta, segun. Bueno, ingo deuna, errepota ja ikuste egun gaitu eta guetakoan jakingo jau zein. Hemen dakauna da, guain betu, hori da, guain dena horrea bota, eta matxo, bai, dena, bota, nik heldu jokola, eneko. Venga, heldu jokola, bea botatzia, eta ingo deuna da, erreportaia ikustea, esan bezala. Hemen dakau, jartzeko kopan azpilan. Geo jungoa musa, geo krema, eta bukatzeko, gehingo ditu garrapinatuak eta hau pusketetanin, baina esan dakua, horren erreportai bat ikusten jungo, bale? Eta zuek adibidez ite, zue ardinesnekin elatu ikan? Bai. Mamilan izoski daite du, eta aparte gaztaare, idazalko gaztan, izoskilare bai. Eta horrek botatzen duzu ez ne hori, ez da? Ez, idazalko kasuan, idazalko gaztakin behakin, ite deuna. Eta gero bestia, mamilana, aparte, bilak separauta idezkiuna, eta restaurante batei, ite jore bai, idazalko gazta, irazarrakin eta intxaurrakin. Zarroteiko postreo... izango esan bezala. Ezin jo, ba ikusiko zuen, guantxe jungo gea. Aramaioa, bertan ikusiko hartaldear bat, ikusiko dugu mamila nolaitean, eta esnia saltzen dute, eta gazta ine bai. Earra, guazen bertara. Eguerdion guztioi, Iris naz, hemen Aramaixotik, Olate Zarbazarretik, eta gaurkoen ardixak ikusiko itxu eta gero gatzatu egingo dugu. Ardixendako afizini beti amak izan dau, eta hemen 2006an hasi gitzen ardixekin lanien. Oso gazte zanien zauen hartzai formazioe, eta Euskal Herria etorri zanien, hemen txas izan bere hartalde txikinakin, gero handixago indana, eta oin 400 ardi daukeu, eta horrekin lan etxen dugu. Nik hori beti txikitatik ez, inguru honetan zinaz, eta orduen beti aldagunean lagunditzen dugu, bai gazta itxen, ardixei jaten emuten, edo azkenen zerritzen lana izeten da goizetik gauera, eta aldanien lagundu, eta amai lagundu gazta itxen, da olako lanetan beti. Datxa da, Euskal Herriko bai klimara, erliebie, inguruari gehien edo hobeto noitzen dan ardixe da. Orduen batiaz behartzen dugu dauko latxa motor gorrixek, bere produkzio aldetik bai beti irabaziak edo da zelako. Elikadura aldetik saiatzen gazkenean kalidadeko produktuekin lan eitzen, batez be albaldin aldan enien etxean produzitutako belarrakin daolan, eta gero belarra dauen bitartien kanpora ataratzen die goixetan, da gero gauetan berriz barrura eta barruen bai pentso eta bestelako ekintuz.
Bueno, hau da gure ibabe esnea, saltzen dugu bai hemen inguruko herrixetan eta baita Arrasateko plazan. Eta, bueno, hor jentiak erosten dugu gatzatu itxeko edo gure dagoenerako. Eta gaurkoen, guk ingo dugu gure mamia, gatzariakin, esniakin, eta gero, preparetan dugunien, norbera jartzen dutze azukerra, estixe edo gure dagoena. Gure lehenengo pauso izango da esne gordin hau egostie, itxiko dugu berotzen lehenengo pilpila inarte, eta esnia ez da egon behar ez oso beru ez oso hotza. Orduen, berotu da nien, itxiko dugu ozten apurtxo bat, eta ja, bihatza saltzen dugunien esnien eta ikusten dugunien ez dala asko erreten, orduen ja, pote bakoitzei botakotze esnie. Eta itxiko dugu, guk gure dugun tekstura lortu arte. Esnia egosi dugu, eta guk nahi dugun temperaturara iritsi arte osten dabil, hasi bitartian gatzaria ipinikotzeu potetxuei. Izango die, kasu honetan, 2 edo 3 tantaka. Ja esnia listo dau, bihatza sartzen dugu eta aguantauleike barruan, hasi ja, potetxetara pasako dugu. Importantia da esnia dana baten botatzia, hemen botatzen duguna gogortzen hasten da, eta gainetik berriz botatzen baldin badugu ez da homogeneo, ez da ondo geratuko. Bueno, hemen txedako gukindako mamia, eta badakitzue, ibabe produktuak nahi baldin baituzue, etorri edo Arrasateko plazara ostidalgo itxetan, edo hemen inguruko dendetara, edo Aramaixora bertara, eta hemen txegongo gazuen zain. Eskerrik asko guztiei. Hau, Pairi, ze hona olako jende gaztia ikustia, ataldiakin da, mami egiten da, olako esniakin, zer gauza hona teatzea, Zer nahi lehen gaia, Bai. Zuge ze garrantzitsua, fruta honak hartu, beste honak hartu, vainilla honak euki, Beti, zenbat eta hobiak materia prima, lehen gai hori, gero, erantzuna maitza hobia izango. Maitza baina hobia. Eta esne horrekin, dena garantizatua dago. Bezarka da hondi bat, jarraitu horrela, eta hola bakiu, ez dakizen bat urtean eukiko duela gazta ona eta esne ona. Jarraitu hor. Bueno, Iris, bezarka da hondi bat, eta nahez unien etorrikukin zukaldatzea ebai. Bueno, guingo deuna da hemen, beitu, hau indeuna da hemen, mangatxo batean sartuko deu, gero montaiaiteko, zuke bai sartu behar dezu, mango musa hemen, gero, kopatxuan jartzeko, eta hilabanak inola ondo ibilia izen, ingoituk, bueno, hauek eta hauek gio jarriko dukanean dekoratzeko, eta mangoa ingozu lauki txikio batzuk gatea, bale? Betu, nik baki nola emate zioten umiai, mangoa jateko, betu sakingo jaten ben, Ezurra honeko ladakar, xapala eta hola, alde batetik bestea. Orduan, ite ziot horrela, ezurra hor dago, pixkako horak atortzen hauk, bale, hemen hola errapatze ziot, Baitu ze gauza bere zitezeten, asko gustatzen zaio umiei. Hola iteziet, 1, 2, 3, hola marka desente, alde batetik bestea, gio beste aldeaka, isa batzuk egiteko, eta hemen prestatuta dakatenien hau, horrela jartziot, Manes, heldu! Raka. Eta hola gute jaten dena, Eta dotore gelditzeken, eta gio, azala ezkan, baina hortzakin pasatzen dena. Azkeneko tanto baino hartzeko. Bai, atea izkiak hor lauki batzuk horrela, eta gio gehiago berbaia hori bai. Eta zugo hor sartu, eta nik garrapinatuak egiten jarriko naiz. Garrapinatuak egiteko, pixatuta dakau, kantidade berdineak, azukria eta pinaziak. Ingo deuna da, azukria zutan bota, ur pixkatekin, eta dantzan hasten danean, botako ditugu pinaziak, eta bueltaka ibiliko geha. Venga, hoi, listo. Bueno, asko nabarmentzea da, segun zein iristean, bueno, hori taberna baten bezala, no? Bakizu ja, etortzeanak ze jango, askotan berdina errepikatin gogu ez, da? Normalia, danak, okerienak, batzuk izatea, hola, urte udara guztian ziar, ezberdina probatu nahian ibiltzena, danak probatu arte. Baina, normalki, danak, sartu urduko ja, behiratu ez. Beti hartu una bezala txakonina da pintxua, bestiak hartzei kafia eta kruasana, eta batzuk hartzei jogurrana, urrakin da, uda guztia horrein maten ez da. Noiz izten dezuen, noiz arte hotezate irikita? Normalian, azaroan aurrenengo asteburu arte hola, egualdian arabera, egualdian ona jarraitu gau. Mantendu itezu epizka gehiago. Eta bestela, lehenu hori bai, urriko beste zubitxo izatean hortan behintzat, horre arte egunero, zarautzen.
Ados. Ezkarain adidez, behin irailan umiak eskola azterianetikan, asteburua bakarrikan. Asteburutan, bale. Eta ere bai, hor, urte batzutan aguantatu izan dugu. Pixka gehiago? Bai, azaroko aurrenengo 2 asteburu horiek izateala ezkaraien, erretxikoan da asteburua. Bale. Eta horren ginen urte baten, aguantatu ginen horietako baten ginen, boletu zan izozkila. Benetan? Egun hortako, azkenen tabernai danak, ITV pintxuak eta egun hortan danak perretxikoana, batzu tortirak perretxikoana. Eta zuek izozki jeintzen dute, ontuana, Ze hona. Nola birrindu, zein duan, ondo batzuko tipulak indageo birrindu ez neko? Hori, bai, azkenen. Ze hona. Horizia, ez da... Hori jendeak hori askotan galdetutan. Nola itezu tinta txipiro jakin da, txipiro tinta, azuta esnia eta bota birrindu eta heladera sartu, no? Eta jazta, bezekan gabe. Eta bueno, asko notatzea aldare bai, gaztek zehartzen duen, helduak zehartzen duen, bakoitzak nundi jotzen duen. Bai, helduak beti gehiago kafea, beiana, ronkon pasaz... Bai, pixka karratzakua, eta pixka helduenagoak, bale? Eta umiak, txokolatia, galleta kaena, jogurra danak. Ez da hor, edade aldekan ez da hor. Ez da hor, jogurteruak, Jogurrakin, azteria, urte beteko umia, bere kukuruzito txiki hortan, bere helau puntxa batekin, jogurran egin aztera normalki, eta bere azken egunake jogurra atzera garaitzela. Ez da danantzako dabe. Eta zezan bigan nizuen, adibidez, gero topinak eta gainean jartzeko nire alaba asko da, eta txispitan egitu txispitak, txispitak guztatzen zaizki asko umiai, ez da? Bakoitza bere izen ezberdina jartzeola gauza iguala, fideoa kolorinetakoa, fantasia, txispitak, bestiak, arkoi gizau, eromako zubila, hola, danetikan, bakoitza bere izena jartzen. Vale, eta zen bat topin mota dazkazu, ez dakik jartzen zuen ez negaina txokolatiak, histori, bai? Txokolate beruan txuria eta beltza, Zarozko kasuan, da Donostin, ezkaraien beltza bakarrikan ibiltze du. Bai. Eta danetan, fideoa txokolatezkoak, fantasia kolorinetako hori, oditxo txikiak, eta arroz pustua, txokolatetan bainatutako. Kuruskari bezala. Hori. Gehiena hori atatzela. Bai, gehiena arroz inflatua. Eta asko aldatzea alda saltzeko modua Donostitik zarautzea o eskaraia. Adibidez, jendiak zeskatzen zeukio erde zuen bitrinetan. Adibidez, ezkaraita zarautzen bastante antzeko ibiltzana da, bai, zaporez da, bastante antzeko. Donostin berriz, asko frantzesare bada, han pistatxua. Pistatxua, gurra emateziotek, Pistatxua, bai. Ba, ez makala, ez markiateatzen pistatxua. Oso gaztia, garezena, eta zaboria pistatxo hona ibili ezkio, lehen esan da bezala, materia prima hona erabiltzeko da, eta azkenen, bai, oso gareztia. Baina, eskatzeu eta eukin behar. Ona. Bueno, eta baldakazu beste babakizu hau gola izatea, seme bat eukitzezu, hirugarren eukiezue, hirugarren denda baldakazu beste bat hor bidian edo. Ume batekin da, izozideekin da, distantzia eta uste pixkateako. Zen baden boaka txikiak? 2 urte berriak. Eta umia etorriko alda bestia? Etzekio. Umiak lo naturaliten azken gaubian. Gabendikan gure artiarito lo. Bai, hori hola izatea. Guriak 9 urte ingoitu guaintxe, urria bilan, eta beti tortzea hori, asko gustatzea. Alaba txikio dala, gehiago gehatzea bere hoian. Bai. Hola hoitzen baia Senegal, lehen hortikan. Dudi gabe, goxotasun horren ondoan beti ondo. Bueno, hemen garrapinetu pixka gelditze zait, bale? Honekin nahiko, hori nahiko, hemen jarri nahazu, hau hemen ateatzeko garrapinatuak, hemen jarri horiek, bale, eta nire uste horiekin nahiko eukiko deula, bai. Listo, ona. Bueno, eta bikote, lana, familia, heladeiak eta aparte, egun libretan, momentu libretan, obaldakazue momentu libretan, parregulia teatzen zailo nahiarai. Oantxe bertan behintzat. Oantxe bertan batez. Oantxe libratzen, pixkanaka, ikusita ze fetxaian, azkenen, oan pixkanaka libratzen, geroz da gero, ordutegiak geizten, eta azkenen, uain pixat oxigenua hartzen. Udaran denbora... Ala berdik. Behin irekitze deula temporadan, irekita daude dendadanak ordon. Eta gero pentsatzen dugu beste jendiak, heladeruak gero negu guztia lasai ibiltzen zatela. Baina, kontatu jendiak, gero beti da desereginak, ez da? Inberreko urrungu urteako ze berrian atea, horrentzako inberreko proba danak, eta azkenen
noiz iterea. Ez, hasiko abuztuan iten probak. Claro, abuztuan eurra eman. Ez da, denboraikan aurretik inberdi errezeta horiekin, eta gero bezaldetikan, restaurantia egite egite hona, azkenean restaurantia segite, neguen bai. Claro, orduan ez teatze gelditzen. Gelditu ez. Restaurante baten barruan, goxotasunean, postrian, elau pixatek guztu hartzana da. Orduan, hor saltzen segitzea. Baina basekiat, dagazuela proiektu bat zuen buruan, nahizuela obradore zentral batin, zuen lekutako kudeaketa egiteko ez, osea, baki guen dagazuela bai do eskaraien, eta bai zautzen ditutu zuzta. Eta nahi dugu indana, da zentralizau, azkenan bestela, prodeoria, utzi berri zigula produktua, hemen utzi berri gula. Areako ganin, bestiak ganin, da azkenian kostuak gehitu ditu. Simplifikau pixka gore bizitza, erraztu, danak. Azkenan, pedidoa, eskaerana, zekeo ze izateke, eta udaran tope zabiltzanen, atzo, ostegunetan bakarrik entrenatzen eta astu egin zaite. Ostra, urrungo azte arte ez dakat. Horren biltzekea, erua moban. Hori bizkat erresteko, azkenan, zarautzen jarri, ja, bertan bizikan ez, bertan jarri odare zentrala, eta hortikan ja, danetara eman. Ona. Bueno, zuri eman dizu bereziteko, betu sartu nazu dago. Ja, ondo sartu ezula, sartu bertan ebai, eta ni hemen jungo naiz gainuntzeko botatzen. Jarri jo, marakuja pixkat, azpin. Oain jarriko dugu, manguan, musa. Musa, oain pixkat biguina egongoa. Hau, onditeko ere bai, halko zen ozgailuan sartu, gogortasuna hartu, eta gero zerbitzeko. Oain dago musa, oain dikan, be gelatinak ez dula reakzio horien, da ez dala gogortu. Baina, bueno, ni uste montatuko deula gure kopatxua. Ingo deuna da, a ber. Iepa, bez, esan dizuet, iepa, bale? Esan dizuet bihun xamarra hola, hau merko zuen nebera jun, eta gero gogortu ingo zan. Baina, bueno, oain ingo deuna da montatu, horrela jarriko deu, pixka gehiago, ez da, bestian tankea jartzeko. Ez faltatzen, ez da, postrean. Oide, xox gaituko ibiliko, ez da? Bale, hau horrela xe, eta bueno, botako jouna da, holako pixka gehiago ere bai, gainetikan, bale. Pixka gehiago botako jau, lagungarri bezala, iepa eta iepa. Bixi puntua emango jau, nola emango gozo-gozoa gelditukoan, eta honek emango ziok, xarma earra. Bale, horrela, eta horrela. Eta guain gatze zaigu, frutu gurrien krema botatzia, bale, oso ondo. Hau da, pintxe honak eukitzia zegoen ez errazadan lanetia, pintxe honakin. Bueno, eta hemen, a ber, guain. Ingo deuna da, albotikan bota, suabe. Ze kolore, mundiala. Ze kolore mundiala. Hola, jarriko deu, eta rast. Bueno, eta jende, gero zautzen moda desete, ni amorratu izan naiz batiduak hartzeko. Batiduak, granizatuak, ni batido salia izan naiz egila zan. Gauetan lagunak eta jute zian, helago askatu, eta nire batido bainilla bat edo, eta ze gauza erra dan, Batiduak geroz da ero gehiago saltzen. Egin bat gaztiak. Gaztiak, Eta helduak gaztia ikusita haidea gehitzen. Bai, Azkenen, batikoa, mantzo jateuna, zikin ditea da bez. Eta batiduan azkenen, ja, praktikoak, oso praktikoak. Eta umiei txikile emateko ere oso praktikoa, azkenen ez da zikintzen. Ez dela txokolatian mantxa horiek eta txokolatian okerro, marru bilan. Kotxean jun behar bazu, seguru, ez eman elartua, eman batidua, Kotxean batidua. Bestela geizki. Ona, egia zan oso justagarria. Eta gero granizatuak eta olakuak. Granizatuak limoiana bakarrik. Limoiana bakarrik. Vale. Mojito egiten zuen bezala, italde zu igual, sorbete limon alkaba eta olakoak eta. Guatik ez da, guaingoz ez. Elagoa saltze deu, gero Hoi, ja, soziedetan da etxien iteko, helagoa saltze gortako. Zatela neurria, bere litro bat izozkiri, botella bat kabana, edo txakolinana, edo... Vale, hori asko eramango zuen, esan tezuena, sozidadia eta hola emateko jendiak, ez da? Gabonetan, iritze bali badare bai. Egualdi hona indakon. Etxiak eta emateko, eta... Ona. Bueno, ikusi zu hemen, Sartu gio, gainean jarrizkio gauzak, jendeak jakiteko barruan zer dakan. Hori gustatzen zaigu guri gozo gintzane bai. Osea, azkenean, gaudien ikuste unean, arbila dazkala, andere matzakala, ikustiak garrapinatuak, barruan zer da hon, pixkat gainean jarri. Eta gio, falta zaiguna da, menta horrik ja, kolore polipolita jartzeko, eta honekin, indeu historia. Hoidek. Hau, izeko gagutxan, aita beti perezila, izeko beti menta, Gugaina hor arginen, okampuan arginen
hor dago estatua eta hor onduan dazkagun menta belarrak eta hor belarretan eta hortikan hartu fresko, garbitu, eta platerea. Zuk zuri aurkitu beharko oso. Hori da, nik. Beste zehose aurkitu beharko. Zehose aurkituko deu. Bueno, hemen txedakau, gaurko kopatxuak prestatu ditugunak, hemen bina-binako bikotekin, azteko eta behin jarraitu izozkiarrak iten, jarraitu gudanoi goxatu arazten, eta gu hemen jarraituko jau. Aldia hundanetan errezetak iten. Gauza da falta zaitu orgainean jazteko, baitu? Ez tikutu eman bixigarria. Txiak. Eta txiak. Venga, listo, kalisto. Eskerrik asko, hemen izateatik, gora zauztarrak, eta goa zueke bai. Agur. Bueno,